Ongi etorri EASO Politeknikoko goi-mailako sistema elektrotekniko eta automatizatuak ziklora. Ziklo honetan, eraikin eta instalazio elektrikoen diseinu, instalazio eta mantentzelanak burutzeko beharrezkoak diren ezagutzak eta trebetasunak eskuratuko dituzu. Energia berriztagarrien, hala nola fotovoltaikaren integrazioa eta eraikin adimenduetan erabiltzen diren sistemak ezagutuko dituzu. Domotika. Energia elektrikoa sortu, transmititu eta banatzeko sistemak diseinatu eta konfiguratuko dituzu. Telekomunikazio sistemak eta sareak instalatu eta mantendu. Baita automatizazio sistemak ere prozesu industriala kontrolatzeko. Erronka errealetan oinarritutako metodologia kolaboratiboan arituko zara, sektoreko enpresetan topatu ohi diren egoerak simulatu eta konponduz. Zikloaren lehenengo zein bigarren urtean, praktikak egin ahal izango dituzu enpresetan zure ezagutzak praktikara eramanez. Gaur egungo gizarte digitalizatuan, energia eraginkortasuna eta jasangarritasuna gero eta garrantzitsuagoak dira. Elektroteknikari eta automatizazio espezialistak profesional eskatuak dira energia berriztagarrien integrazioan, eraikin adimenduen garapenean eta Industria 4.0. Ikasle gainera, beren kualifikazioa hobetzeko aukera dute zibersegurtasunaren arloan espezializatuz edo unibertsitatean alor elektrikoan zein elektronikoan ikasketak jarraituz. Teknologia berriekiko interesa baduzu, arazoa konpontzeko gaitasuna baduzu eta taldean lan egitea gustatzen bazaizu, hau da zure aukera.